nahi ditugula puztu etxeak. Benetan larria iruditzen zaigu enpresa hauek gure gazteriarekin egiten dutena. Adinez txikikoen jokoa ez kontrolatzeaz gain, erabiltzen duten publizitate eredu bortitzak eta ongietorri bonoek berez prekarioa den gazteria bat miseriara kondenatzen dutenez. Hori dela eta berriki sinadura bilketa bati sarrera eman diogu, udalari eskatuz, bere eskutan dagoen guztia egin dezala enpresa hauen jarduna geldiarazteko. Benetan larria iruditzen zaigu Lizarraldeko gazteriaren egoera problematika honekiko. Enpresa hauen jopuntuan bereziki lan baldintza duinak ukatzen zaizkion, emantzipatzeko aukera ukatzen zaion eta azken finean geroz eta prekarioagoa den gazteria baitago. Enpresa hauek etekin ekonomiko ateratzera etorri dira gure auzo eta herrietara. Eta beraien interesak gizartearen onuraren gainetik jarri dituzte. Gazteriaren gan duten ondorio ekonomiko zein psikologikoen jakitun dira. Baina beste alde batera begira ari dira mendekotasunak eta prekarietatea gazteria baztertzen duen bitartean. Fuera, apuestas de nuestras calles! Fuera, apuestas de nuestras calles! Urtez urte ez ikusiaren egin diote instituzioek apostu etxeen edatzeari. Eta konplizitate instituzionala baliatuz, virus baten antzera gure auzo eta herriak kutsatu dituzte enpresa hauek. Oraingo egoerara iritsi arte. Benetan basatia da egungo egoera. Ludopata berrien 160, 16 eta 22 urte artean dago. Eta estadistiken arabera, ikasgela bakoitzeko ludopata bat dugu bitartean. Azken hilabeteetan Nafar gobernuak adostutako neurriak positiboki baloratzen baditugu ere, berandu iristeaz gain nahikoa ez direla uste dugu. Egoeraren larritasuna onartzen duten arren, egungo egoerarekin talka egiten duten neurri hauek. COVID-19ak sortutako pandemiaren aitzakipean, enpresa hauek zergak ordaintzerako orduan abantaila jasotzen ari baitira. Hau guztia dela eta gure ustetan ezinbestekoa da herri mugimendu zabal bat artikulatzea. Gure herrian apustu etxe hauen desagertaratzea exigitzeko. Eta gaur egin dugun bezala ozen esateko virus hau gure herritik kanpo eduki arte ez dugula morerik emango.